Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan lehenengo elkarrizketa Agoitz dantza taldeko kide den Alaitz Romerorekin egingo dugu gazteen dantza topaketari buruz. Ondoren, Gernikako Arboloa kantuz elkartetik Jose Mari Esparza izango dugu. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1906an, giza zoa ireki zuten Marsellan, erakusketa kolonialaren egitarauaren barruan. Erakusketa horren helburua Frantziarrei beren kolonien ezaugarriak erakustea zen. Horretarako, kolonietako herritarrak bortxa zeraman zituzten ara, eta haien irudi estereotipatu eta gutxieslea eman zuten. Maiz, kaioletan preso eta erdibiluzik erakutsi zituzten. Europako potentzia kolonialen artean ohikoak ziren halako gizazoa arrazistak. Azkena Bruselan egin zuten 1948an. 1961 egun berean, Kuban Giron hondartzako inbasio saiakera egin zuten Castroren aurka AEB-etako CIA agentziak antolatuta. Uharte txiki batek munduko inperio militarrik handienari irabazi zion ordea. 1500 inguru kubatar emigrante Kubako iraultza deusestatzen saiatu ziren. Porrotak Kuba sesren eragin orbitara gerturatu zuen. 100 bat inbasore hil ziren eta ia 1200 atzeman zituzten. Beren presoen truk, medikamentuz beteriko itsasontzia bidali behar izan zuten AEB-ek. 2 urteren ondoren, 1963ko apirilaren 15ean, itsasuko agiria aurkeztu zuten aberri egunean. Enbata mugimendu abertzaleak etarekin batera antolatu zuen aberri egunura. Ximun Aranek eta Julen Madariagak Ipar eta Hego Euskal Herriaren izenean, urren ez urren, Gernikako arbolaren kimu bat landatu zuten. Gure nazionea, gu haurek, gobernatu nahi dugula, bertze herri gure Euskal Herria nazioentzat onarraraztea oldartuko girela. Horrela bat, eginen da Euskal Herria, eta gure aberriari bizia eta segida emanen diogu. Ez ezagun batzuek zuaiska ondatu zutela eta, horren ordez oroitarri bat ipini zuten gerora. Agiri hura mugarria izan zen iparraldeko abertzaletasunean. 2 hamarkaden ondoren, 83an, Xavier Sánchez Erauskin kazetariari 18 hilabeteko espetxe zigorra jarri zioten, Punto Iora aldizkariko 2 artikulurengatik. Bera zen hedabidearen zuzendaria, eta aurretik zeukan urtebeteko zigorrari batu zitzaion Espainiako erregea iraintzea egotzita beste 6 hilabetekoa. Artikuluan, Borboiak Gernikako juntetxera egindako bisita zuen izpide zezenketako hizkera erabiliz, tonu umoretsuan. Azkenik, 2015ko apirilaren 15ean, Europako Banku Zentraleko presidenteari konfetiak bota zizkioten prentsaurreko batean. EBZ-aren zor publikoa erosteko programaren emaitzen inguruan prentsaurrekoa ematen ari zen Mario Draghi, ekintzaile batek bere mailaren gainera salto egin, eta amaitu EBZ-aren diktadura oihukatuz konfetiak jaurti zizkionean. Ekintza simboliko eta baketsu hark eragindako Draghiren beldur aurpegia mundu osora zabaldu zen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Apirilaren 14ean, aste artean, Musink 26. zinema. Gerard Corbioren La Pasión del Rey, Kondestable Zibiboxean arratsaldeko 7:00 Doako sarrera izango da, baina aurrez izena eman da. Egun berean, arratsaldeko 6 Sanduzelaiko Zibiboxean, zinemako emakume heroiak, Marjam Touzaniren Adam filma. 18 urtetik gorakoentzat izango da eta doan, aurrez izena eman da. Azkenik, egun bererako, primeran zahartzen den zineman, Clint Eastwooden Gran Torino Mendillorribko Zibiboxean. Hau ere, 18 urtetik gorakoentzat, doan, aurrez izena eman da. Ikusi entzun txalo egin, hitzaldia, monumentua. Pompelo Zibiboxean arratsaldeko 6 doan, edukiera bete arte. Ostiralean aldiz, Unibertsitate Antzerkiaren erakustaldia. Montxe Ortizen El hombre mojado no teme la lluvia, proverbio iraki, Iturramako Zibiboxean. Larun batean, Sergio Andresen ipuin kontaketa, Cuentos con bigote, Kondestableko Zibiboxean izango da eguerdiko 12. Eta azkenik, igandean, baita ere eguerdiko 12, igandeko musikak. Kontzertua Orreaga Abesbatzaren eskutik, Kondestableko Zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu.
Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Epaileak espetxeratu egin du Sanduzelaiko 3. solairutik erori zen emakumearen bikotekide ohia. Urruntze aginduak urratzea eta hildako alegez kanpo atxilotzea leporatzen diote, etxetik irtetea eragotzi baitzion. Argazki nagusian, Nafarroako Parkinson elkarteak, ANAPAR, atzo abiarazi zuen Ez naiz Parkinson kanpaina. Gaixotasunaren inguruan oraindik dagoen gizarte ulergabetasuna salatzeko eta horren inguruan sentsibilizazioa piztu nahi dute. Honen titularrean, Nafarroak aurpegia jartzen die Parkinson gaixotasunak jotako 2000 bizitzei. Tartean, Europak agindu du aldi baterako langile publikoei lanpostu finkoak ematea. Eskuineko berrietan, Goian, 1,5 milioi migratzaileri beren egoera erregularizatzeko deia egin diete. Azpian, Nafarroa Txinan kokatzen ari da inbertsio berriak erakartzeko. Behean, Iruñak beste udal batzuei laguntza eskatu die Arantzadiko kaleratzearen ondoren. Azkenik, Punto de Vistak 80 film bildu ditu bere ediziorik nazioartekoenean. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Etorkinen erregularizazio masiboak aurrekari penalik ez izatea eskatzen du orain. 500.000 atzerritarri mesede egin diezaiekeen prozesua bihar hasiko da. Irudi nagusian, hegazkin amerikar bat Erresuma Batuko Gloucestershire basean kargatzen, Persiar golkora abiatu aurretik. Honen lerroburua, baretasun handia Hormuzen. AEBek dio blokeoak funtzionatzen duela eta asteburua baino lehen Iranekin bilera iragarri du. Eskuineko berrietan, espetxean 3. solairutik erorita hiltzen emakumearen bikotekidea. Azpian, Galiziako kontu auzitegiko auditoreak delituen zantzuak ikusi zituen Belateren lanean. Ondoren, sektore pribatu subentzionatuek aurrezkuntzako 8 lerro galtzen dituzte 12 urtean, eta sektore publikoak 54. Jarraian, Iruñak laguntza eskatu du 200 etxerik gabeko pertsonentzat. Goiko berrietan, San Fermin distiratsu dago udan gaiarren. Ondoan, Osasunak kopako diru sarreraren alde borrokatzen jarraitzen du. Azkenik, Pablo Alfaro, zezen lasterketetan ibiltzen den pilotua. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Irango gerraren ondorioak hasi dira prezioetan eragiten. Inflazioak 3,4 jauzi egin du. Hormuzko itsasartearen blokeoak erregaiak garestitu ditu, eta inflazio orokorrak puntu oso bat egin du gora hegoaldean otsailetik martxora. Argazki nagusian, UEMako ordezkariak eta esnatu dinamikaren bat egin duten eragileak atzo Orion. Honen titularrean, Euskararen arnasguneek irauteko dinamika abiarazi du UEMak. Esnatu. Ezkerreko berrietan, herri batentzako egutegia. Jose Muruagak sortu zuen Seaskako lehen egutegia, duela 45 urte. Beheko berrietan, Akzionako burua deklaratzera deitu du epaile batek, Nafarroako parlamentura ez joateagatik. Ondoan, Erbeste, itzulera baten kronika idatzi du Joan Gartziak. Jarraian, espetxean sartu dute Iruñeko Andrearen hilketarekin lotuta atxilotu zuten gizona. Azkenik, aldi baterako alokairuak ugaritu egin dira Hego Euskal Herrian, legez irrikituen bidez. Goiko berrian, Reala finalean, Larrañaga eta Ramajo, bi txapeldunen esperientzia. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Alain Iriart, Euskal Hirigune Elkargoko lehendakariak dio. Ideietatik ekintzetara igaro behar dugu herri bat garela erakusteko. Argazki nagusian, ez dago atxedinik Palestinako herriaren sarraskian. Begi guztiak Gazan, Libanon eta Hormuzko itsasartean gertatzen ari denari begira dauden bitartean, Israelek su-etena urratzen eta Gaza bonbardatzen jarraitzen du. Atzo, 3 erasotan 6 pertsona hil zituen, horien artean 3 haur. Tartean, hizkuntza profilak. EH Bilduk dio tamalgarria dela EAJak eta PSek bere eskaintzari erantzunez izana. Bestetik, ekialde hurbila, Hormuzko blokeoak su-etena eta ekonomia mehatxatzen ditu. Eskuineko berrietan, Sanduzelaiko heriotzarekin lotura duen gizonezkoa espetxera. Behean,
Imanol Intziarteren txostena. Txirrindularitzako garaipen hartatik azken pandemia gertakariraino. Azkenik, Estefania de Paz, zirku, antzerki eta dantzako artista. Argako erregina bere lekuan jarriz, justizia egiten ari naiz. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. La Grazia, politikari baten azken dilema. Gontzal Agote La Grazia filmaz mintzatu da Gontzal Records irrati plazako zinema atalean. Mariano de Santis Italiako presidentearen agintaldia amaitzear da, eta erabaki politiko eta pertsonal garrantzitsuak hartu beharko ditu kargua utzi aurretik. Dilema moralen artean, bere kontzientziari aurre egin beharko dio eta aholkua bilatu bere hurbilenekoetan. Horien artean Dorotea, alaba eta konfiantzazko pertsonari. Irrintzi plazan Gontzal Agote zinemaan adituarekin mintzatu dira La Grazia filmaren inguruan. Eskuineko berrietan, goian, Sara Mulali, Canterburyko hartzapezpikua. Eliza Anglikanoak lehenengoz izendatu zuen emakumezko hartzapezpikua iaz. Sara Mulaliren inguruan mintzatu da gaur Bakarne Atxukarro Gizalabaken atal berrian. Behean, udaberriak saria dakar Alde Zaharrean, kanpaina martxan jarri dute saltokiek. Zuzeneko sariak iragarri ditu Iruñeko Alde Zaharra elkarteak bertako saltokietan erosketak egiten dituzten bezeroen artean. Udaberrian ere bertatik bertara kontsumitzeko deia egiten ari dira, eta hori hautatzen duenak zuzeneko saria jaso dezakela jakinarazi dute. Landare bat, kafe bat, izozkiak edo baita gaztatarta zatiak ere. Bazkari eta fari zozketak ere egingo dituzte 20.000 boletoren salmentaren bitartez. Apirilaren 30 arteko epea izango da opariak jasotzeko. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat. Kaixo eta ongi etorri gurera, Laitz, zer moduz? Ongi, hemen gauz, nahiko urduri baina ondo. Bueno, gaurkoan Agoitz dantza taldetik zatoz, okerrez banago, eta dantza gazte topaketa, edo ez dakit nola ditzen duzuen itzen ordena pixka nahaztu egiten zait. Baina horrekin hasi aurretik nahiko nuke pixka bat zuri buruz eta Agoitz dantza taldeari buruz galderatxo batzuk egin pixka bat estu inguruan sartzeko. Beraz, kontu guztu Alaitz nor zeran eta zer harreman duzun Agoitz dantza taldearekin? Alaitz naiz, 19 urteko dantzaria eta printzipioz dantzari soia naiz Agoitzko dantza taldean. Ta taldeari dagokionez, urte asko daramatzagu nola euskal dantzak sustatzen eta herriko dantzak herrian mantentzen eta gero beste herri batzuetara eramaten. Orduan, taldearekin nahiko pozik gauz, ni gutxienez nahiko pozik nago. 6 urteetatik daramatzat dantza mundu honetan, eta hori. Ze garrantzi du dantza taldeak herrian? Herriari dagokionez, gehien bat aurrak direnez, familiek izaten dute garrantzia eta ateraldiak egiterakoan eta halakoak egiterakoan normalean izaten da familien kontu bat. Eta herrian gaur egun ez du hainbesteko arrakastarik edo. Zuretzako, zer da herriko dantza taldeko parte izatea? Niretzat, harrotasunez hartzen dut dantzari izatea eta harrotasunez hartu behar da dantzari izatea. Orduan, uste dut halako zeozer. Ta gero esan beharra dago Agoitzek edo herriek, edo alboko herriek sortu dituztela dantza asko eta horretaz harro gauz.
Gaurkoan, gazteen dantza topaketari buruz hitz egingo dugu pixka bat. Zer da gazteen dantza topaketa? Ba, gazteen dantza topaketa da gazteok harrotasunez eta gure artean ezagutzeko metodo bat eta asteburu pasa bat da. Ba, hola, gauzak eginez eta adibidez, festa hartzen dugu askotan ateraldi hau edo asteburu hau, baino asko ikasten da. Adibidez, gure taldeak asko ikasi du dantza batzuk eta beste herrietako pauso batzuk. Ze izaten da gehiago, kultura asteburu bat edo festa asteburu bat? Ba, nire ustez, bi gauza kombinatzen dituen asteburua da. Asko dantzatzen dugu, hori da gauza nabarmenetako bat, baina gero ere festa hartzen dugu aitzaki bezala beste batzuekin berbaiteko eta hola. Parte hartu dezuzuk aurretik bertan, asteburu honetan? Bai, hasi zenetik egon naiz, hasi ginen oindala 3-4 urte Araia herri txiki batean, eta bertatik nago urtero juten, ekainean, eta nahiko ondo pasatzen dugu asteburu hori. Aurtengo ediziotik edo zer espero duzue? Ba, aurtengo ediziotik esan beharra dago, jende gutxi jungo garela. Adibidez, hasi ginen uste dut 100 kide inguru juten, baino pasaren urtean uste dut egon ginela 80. Orduan, lehenik hori, lagunak edo kuadrillak ezagutzea eta pertsonekin harremanetan jartzea, ze talde txikia izango garenez, txikia, 30 inguru uste dut izango garenez, beraiekin harremanetan egotea eta pauso gehiago eta dantza gehiago ikastea, espero dugu. Ze garrantzi du aurten Nafarroako herri batean izateak? Gure talderako eta niretzako bada nola gure etxea, gure momentua. Orduan, inoiz egonez garenez Nafarroan eta askotan Nafarroa Euskal Herri bezala ikusten ez denez, edo batzuk ikusten ez dutenez, nahiko bilduta bezala ikusten dugu Nafarroan izatea. Pixka bat dena elkartzea bezala, ez? Bai, Euskal Herri osoa batzea. Adibidez, egon ginen pasaren urtean Gipuzkoan, oindala 2 urte Bizkaian eta lehenengo topaketa izan zen Alaban. Orduan, ikusten dugu nola involukratzen gaitu ez dela eta Nafarroa dagoela hor sartunde. Asteburuari begira, zer egiten da 3 egun horietan? Dantza egiteaz gain, noski? Bai, askotan erronka asko ikusten ditugu. Adibidez, badaukagu nola jarduera bat dela dantzen desafioa. Hartzen dugula egungo edo garai bateko musika abesti egazta hola, eta planteatzen du talde bakoitzak euren dantza bat. Eta horretan, lehen aipatu dudan moduan, ikusten ditugu beste pauso batzuk edo eman ez ditugun beste pauso batzuk. Eta hori, gero badekogu dantza plaza, eta niretzat hori da esanguratsuena. Gero badago zapatuan ateralditxo bat eta denon artean egoten gara berba egiten, baina niretzat bi jarduera horiek badira garrantzitsuenak. Galdetu behar nizun, elkarrekin egiten duzuelo, elkarrekin egiten dituzue otorduak, edo bakoitza bere aldetik egiten du eta gero elkartzen zerate ekimenetarako? Normalean, taldeetan jartzen gara beste herriko edo beste taldeko batzuekaz, eta frontoi batean eitzen dugu danok batera, azkenean beste talde bategaz eitzen baduzu harremana, juten zara beragaz loitera. Baina danok batera, osea, problema barik eta... Horrelako topaketa batean zer ikasten da? Nire ustez, harremanak sortzen dira hor, eta gainera, esandakoa beste herrien dantza batzuk edo beste
ba hori, beste lekuetako dantzak zein pausoak eta ere sustatzen da euskararen erabilera. Badago denok daukagu, ba erdara hor beti egongo da, baino be sustatzen da euskaraz berba egintzea eta norbaitek ez baldin badaki euskara, ba sartzen zaio taldean, baino hori dantzaz aparte egoten da euskararen presentzia nahiko nabarmendurik. Aipatzen zenuen, herrietako dantzak elkarren hasten direla, bata besteari erakusten diozuela. Ze onura ditu horrek, zertarako balio dezake? Ba, adibidez, guk hartu genuen beste talde bateko dantza bat, bueno, beste talde bateko ez. Ba, normalean beste leku batzuten egiten den dantza bat hartu genuen, eta gure herrira ekarri genuen. Eta beste aurkezpen batzuetarako eta hola erabili izan dugu. Oroitzapen bereziren bat dezu pasatako edizioetatik? Ba, bai, orain esan dako, adibidez, gu geneukan talde bat, txikiak, 16 urterekin, saiatu ginen dantza bat egiten, ez zitzaigun ateratzen, pero ni padioz. Ta ikusi genuen nola beste dantzari batzuek altzuten sortu abesti horregaz eta dantza horregaz beste pausu batzuk buelta bat emon orduan, hori niretzat izan zen, ikaragarria, eta gero esan beharra dago lagunak eitzen dituzulaan, orduan bi gauzak batzerakoan izan zen ikaragarria. Mantentzen duzu harremana bertan egin izan dituzun lagunekin? Bai, gainera badaukat lagun bat nahiko bihotzean daramana, eta bai, hango adiskidekaz ondo eruten naz. Alaitz, zergatik da garrantzitsua gaur egun gazteek dantzan jarraitzea? Ba, nire ustez, euskal dantzek daukaten geuz garrantzitsuenetako bat da gure tradizioa edo gure aitzindariekin lotzen gaituen gauza. Orduan, nerabeek edo nire edadeko besteek dantza horiek ikustea eta ikastea importantea da. Eta belaunaldi erreleboa, zer moduz ikusten duzu? Arriskuan dago, badago gazteria hori hartzeko prest, edo ez? Ba, gure taldean eta gure edadeko kideek nire ustez sustatuko dugula euskal dantzak. Baina txikiak ez daukat argi, ze gure herrian pasatu izan jaku, ze astea talde bat, 20ko talde batean, eta gero urteak pasagala 8 gelditzea, 8kote bat justu egiteko. Orduan ez dut argi ikusten, la verdad. Zuretzako, Alaitz, aipatzen zenuen garrantzia duela tradizioari eustea eta hori bizirik mantentzea. Dantza zuretzako tradizio sendo bat da, edo bada zerbait bizialdi berean aldakorra izan daitekeena, edo nola ikusten dezuzuk? Niretzat, beti egongo dela dantzako omen hori edo oroitzapen hori. Eta uste dut, eta espero dut inoiz ez galtzea, egia esan. Ze azkenean, esan dagoa, batzen gaitu gure aitzindariak izan diren horiekin. Zer uste duzu erakartzen dituela gazteak dantzara edo euskal dantzara? Esan beharra dago, gehien gustatzen zaiguna dela ateraldiak egitea, gero nola dantza berriak ikastea. Orduan, niretzat dela garrantzitsuena edo gehien motibatzen gaituen hori dela ateraldiak eta plazara ateratzea eta ikasi dituzun dantza horiek plazaraztea. Eta zer eskaintzen du dantzak edo bereziki euskal dantzak, zer eskaintzen du beste edozein jarduerak eskaini ezin duena? Hori esan dakoa, azkenean gure aitzindariek eta gure arbasoek egindako gauz bat da, eta azkenean dantza horiek denboran zehar moldatu egin dira eta neuretzat hori dela garrantzitsuena edo. Topaketa hauetan, okeraz banago, ekainaren amaieran egingo dira, 26-tik 28-ra, ezta? Horrelako topaketetan,
aipatzen genituen lagunarteko harremanak, sortzen dira beste harreman mota batzuk, ez dakit, profesionalagoak, dantza taldeen artekoak, edo dena izaten da askoz ere pertsonalagoa. Ba, gehien bat pertsonalagoa izaten da, baina esan beharra dago batzuetan hitz egin dugula nola topaketa bat egin talde batzuen artean eta ere esan dugu nola egin trueke bat. Batzuk jutea besteen klase batera erakustea geure herriko dantzak eta beraiek beste hilabete batean edo beste egun batean etortzea eta erakustea haien dantzak. Orduan, profesionalak diren harremanak ere sustatzen dira eta ematen dira. Oraindik ez dugu egin, horietako ez da bat, baino badaukagu ideia hori egitea. Orduan, asteburutik kanpo ere ez, bazabiltzate horrelako topaketak ere prestatzen, oraindik gertatu ez diren arren, baina bazabiltzate horretan ere bai. Bai, ilusioa daukagu azkenean, harreman pertsonal horiek profesionalak diren beste batzuetara eraman ditugu. Lehenu pixka bat aipatu dugu Nafarroa Euskal Herrian sartzea, Gipuzkoa, Araba, Bizkaia, iparraldeko jende imaginatzen dut ere gerturatu daitekeela. Ze garrantzi du Euskal Herri osoko jendea hurbiltzeak? Nire ustez, batzen gaituen gauz bat da. Adibidez, oindala gitxi izan da luzaideko bolanteak eta hola, eta harremana daukadan pertsona bat hemen Bizkaiakoa, junda gara. Orduan, nire ustez Euskal dantzek batzen gaituen geuz bat da. Euskaraz aparte hori obio, baino dantza be badago hor. Esango zenuke dantza badagoela puntu batean komunitate bat dela esateko, edo oraindik ez da iritsi puntu horretara? Nire ustez, bai, komunitate bat garela eta gero ere ez gara gutxi, baino komilen artean bagara gutxi, orduan danon artean ezagutzen gara eta ez dakit komunitate edo talde baten antzera emoten dugu. Nola ikusten duzu Euskal dantzaren egoera gaur egun eta etorkizunari begira? Gaur egun txikiek sustatzen dute gehien bat eta ateraldi gehienen partaideak dira, ze azkenean gazteok eta alakoak garenok askotan beste prioridade batzuk ditugu. Orduan, gaur egun ateraldiak eta Euskal dantzen egoera txikiek dute gehien bat. Eta etorkizunari dagokionez, espero egia esan txiki hauek jarraitzea dantzan eta barik zer dakite, espero dut haiekin egun batean talde handi bat sortzea. Zer gehiago behar du Euskal dantzak indartzeko eta indarra berreskuratzeko? Egia esan askotan galdetu izan dudan gauza bat da. Osea, ez dakigu nola egin gure kideak edo gure kuadrillakoak Euskal dantzetan sartzeko. Gu adibidez, talde berri bat sortu dugu gure kuadrillakoekin eta taldea galdu izan duten pertsonekin. Orduan, nire ustez, aukera ona izango litzateke berba egitea txiki haiekaz taldea galdu izan dutena. Zuenak, akainean egingo dezuen topaketa bezalakoek uste duzu laguntzen dutela indarra hartzen? Bai, nire ustez, bai. Azkenean, ikusten duzu nola ez zarela bakarra, komilen artean dantzatzen duena, eta gainera, esandakoa, ikusten duzu, adibidez, geuri pasatu izan jaku, ze ezagutzea topaketa horietan pertsona bat eta gero urteten zarenean, Iruñetik edo hola, beraiegaz berba itia eta nola esanez, topaketa bat egin beharko dugu zure artean eta geure artean. Eta nahiko ondo dago, osea... Topaketa lehen esan duzu jetxi dituela partaideak apur bat 100-tik 80 ingurura. Etorkizunera begira, nola ikusten duzu? Espero duzu berriro jeistea, berreskuratzea 100ko kopuru hori edo goraka jutea, nola ikusten duzu? Neu espero goraka jutea, egia esan, baina esan beharra dago, azkenean galdu izan ditugun partaide horiek direla beste dantzarekiko beste geuz batzuk dituztela.
Orduan, no hay mal que por bien no venga, orduan, ateraldi horiek baldin badituzte eta haien dantzari prioridade hori eta garrantzi hori ematen baldin badiote, ez dago arazorik. Azkenean, etorriko dira gazteagoak eta... Hau ez dugu aipatu, baina nori zuzenduta dago topaketa hau? Hau da, edonorrek eman dezake izena, edo dantza talde baten izenean talde bat jo behar da? Edo nola funtzionatzen du horrek? Norberak ikusten baditu askotan, sare sozialetan publikatzen ditugu gauzak adibidez, izen eman tal, no seke, eta norbera jun alda taldea eukinez, baino nola dantzaria izan behar zara, baino altzara jun bakarrik. Oindala lehenengo topaketan uste dut izan zala, etorri zala bat bakarrik, bere dantza taldeak ez zala animatu, baino bera bai. Orduan, azkenean, sartzen dugu taldean. Bueno, aipatuko dugu izen emateak itxita daudela, baina jendeak jarraitu zaitzaketela sareetan urrengo urtera begira izena emateko, nahi izan ezkero. Alaitz, animatuko zen dituzke gazteak zuek jarraitzera, bertaratzera, ezagutzera pixka bat giroa? Bai, egia esan, urtean zer ematen ditugu jarduera asko gure dantzak erakusten jendeari eta hola, baino garrantzitsua da ere olako jardueretan parte hartzea. Azkenan ezagutzen dituzu beste leku batzuetako dantzariak diren beste batzuk, eta gainera ezagutzen dituzu pauso berriak taula. Leheno aipatu dugu dantzak zer erakartzen duen gazteekiko, baina zerk egiten du gazte batek dantzan jarraitzea eta bertan gelditzea? Nire ustez, behinik behin ateraldiak dira. Ze azkenean hori motibatzen gaitu. Nola ikasitakoa erakusten eta nola eroso sentitzen. Eta zer esango zenioke, zalantzan egon daiteken pertsona bati, akaso ez dauka norekin jun bertara, edo talde batek ez daki jun nahi duen, ez duen jun nahi, zer esango zenioke zalantzan dagoen pertsona edo talde bati? Azkenean danok izan garela nola urduritasun hori sentitu dugunok, baino bakarrik juten baldin bazara, elkartuko zaitu taldearekin eta eroso sentituko zara ziurak gainera. Eta talde bat ez badaki etorri ala ez, ni pertsonalki motibatuko nituzke etortzea. Ze azkenean, bazaude asteburu pasa, dantza asko ikasten, jendearekin, gainera bero dago orduan, nahiko aukera aprobetxagarria da. Esaten duzunagatik giro paregabea egoten dela dirudi. Eta bukatzeko ja pare bat galdera botako izkizut, lehenengoa, asteburu horretan zer sentitzen ez duzuk, Alaitz? Ni gehien bat, klaseak amaitu ditugunez, deskantsu bezala, eta gero ere goza bat da, bestera urtean zehar ikusi ez dituzun lagunak berriz ikustea, beraiegaz, dantzan aritzea, eta orduan nahiko pozik sentitzen naz juterakoan. Egoten da jendea errepikatzen duena, ezta, eta bertan berriro elkartzen zeratenak. Bai. Eta berriak direnak basartzen ditugu taldean arazo barik gainera. Eta Alaitz bukatzeko, zer sentitzen ez duzuk dantzatzen dezunean? Erosotasuna gainera, ez dakit gainera hori, landu izan ditugun dantzak ematen ditugunez eta berriz egiten ditugunez nahiko eroso eta nola posten nau edo arrotasunez hartzen dut dantzan aritzen azenean. Mi esker Alaitz gurekin egoteagatik, ratu honetan. Ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Hori, esandakoa, urrengo urteari begira motibatuko nituzke ikusten ari diren pertsona guztiei edo dantzari guztiei gure dantza topaketa hontara etortzea. Oso, mi esker Alaitz. Disfrutatu dezazuela urte honetako topaketa eta espero dugu urren urtean jende gehiago izatea bertan eta gehiago disfrutatzea. Beraz, urrengora arte. Urrengora arte. Behar duzun guztirako aseguru bat dago.
Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur giro eguzkitsua gailenduko da eta tenperaturak gora egingo du. Lehen orduetan beho-deien tarteak agertuko dira eta barnealdean hainbat bailaratan lainoa ere bai. Baliteke Arabako leku batzuetan eguerdira arte ez jasotzea. Odeitza desegin ostean, eguzkitsu geratuko da. Eguerditik aurrera, haizea ipar-ekialdetik finkatuko da eta ordutik aurrera, barnealdean hodei batzuk sor daitezke. Ez da baztertzen zaparrada bakanen bat ere egin dezakeenik, batez ere mendi inguruetan. Kostaldean, oro har, arratsaldea ere eguzkitsua izango da. Temperatura maksimoak 20-22 gradu artean ibiliko dira. Ostegunean udaberriko giroekin jarraituko dugu. Temperatura maksimoak gradu pare bat gehiago igo daitezke. Zeruan hodei batzuk izango ditugu, batez ere goizaldean eta lehen eta azken orduetan. Baina egunaren hein handi batean giro eguzkitsua izango dugu. Haizea aldakor ibiliko da eta eguerditik aurrera ipar-ekialdetik finkatu egingo da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Jose Mari, zer moduz? Ostongi. Ongi, gaurkoan Gernikako Arbola kantu ekimenari buruz, edo elkarteari buruz hitz egitera etorri zera, konta iguzu favorez zer den ekimen hori? Bueno, hori ekimen hau sortu zen duela 6 urte ja. Bai. Euskal Herrian badago kezka bat, arlo askotan. 81 eman zen Estado de las Autonomías deitzen dena, eta han Euskal Herria zatituta, zorigaitzez, zatituta geratu zen, Nafarro alde batetik, 3 probintzia bestetik, eta jakina iparralde beste aldetik. Pasatu dira 50 piko urte, eta zatiketa hori haunditu egin da zentzu askotan. Zeren instituzional badago tendentzia bat, eta ikusi dugu nola orain sekulan ez bezala, esaten da País Vasco y Navarra, zera Euskadi y Navarra, Euskadi geratu da fijatuta 3 probintzietan, banderak, dakigu zer erabili, eta hori instituzioak egiten dituzte. Eta orduan, aspalditik esan genuen, Euskaldunak elkarrekin abesteko ados jartzen ez badira, zertan ba. Ja. Eta orduan, esan genuen, eta, bueno, zergatik ez berreskuratu Gernikako Arbola. Zeren bera izan da, Gernikako Arbola izan da, 150 urten zehar, Euskal Herriko himnoa. Horrela deitua izan zen 19. mendea, honetan ere, eta izan da, azkeneko urteotan, nolabait hartu egin zen. Transizioa sortuta gero, alde batetik ezker abertzalea hartu zuen Eusko Gudariak himno bezala, gero Euskal Gobernua onartu zuen, diferentzia txiki batekin onartu zuen gora eta gora, logikoki gero Nafarroa bere himnoa montatu zuen himno de las Cortes de Navarra, eta baztertuta geratu zen, historikoa zen Gernikako Arbola. Eta orain ja, 40 urte eta piko pasatuta, gora eta gora eta errotu,
himno de las Cortes oso jende gutxi daki kantatzen, eta baina importanteena da, falta da, 7 probintziak batzen duen himno bat. Eta horregatik sortu zen ekimena. Zer simbolizatzen du kantu horrek? Aipatzen zuen bakoitzak bere kantua sortu duela azken urteetan, baina kantu honek pixka bat dena batzen duela esaten duzu. Zer simbolizatzen du? Bai, Gernikako Arbola sortzen da, lehenbiziko gerra karlista bukatuta gero. Iparagirre zen gazte bat, 17 urtekoa, eta joan zen gerrara, gerra bukatu eta alde egin zuen Frantzia aldera. Eta Frantzian, berak, karlista izankin, iraultzailea bilakatu zen. Eta ja zegoen, berehala zegoen kantatzen Pariseko barrikadetan, askatasunari eta iraultza frantsesa ekartzen zuen, bueno, aire berri horiei. Tartean, Frantziako iraultza goraipatzen zuen arbolak. Kendu zuten gurutxak, gurutz kristauak, eta adoratzen zuten arbola, natura. Hori izan simbolikoki oso importantea da. Han, Iparagirre konturatu zen, ja frantsesak deitzen zioten, Gernikako arbolari deitzen zioten askatasunaren arbolarik zaharrena. Eta orduan bera kontu, Euskalduna badugu, eta orduan, bera, 20 urte pasata, bueltatu zen Euskal Herrira, 1952an, eta hasi zen kantatzen Gernikako arbola kantua. Bera karlista zen, baina berehala liberalak ikusi zuten kantu ura liberala zen, azpimarratzen zuen, esaten dut lehenbiziko bertsoa. Zeren gero Gernikako arbolari jarri diote ehunaka bertsoak. Bai alde batekoa, bestekoak, komunista jarri zuten besteak, beste badute kutsu religiosoagoa, baina lehenbiziko bertsoa mundu guztia eta denbora gutxitan zabaldu zen Euskal Herria osoan. Goroipatzen zuelako Euskal Herrian galtzen ari ziren libertateak. Ja, Frantzia aldean galdu zuten, foruak eta Frantziako iraultzan, eta hemen, ja, lei nazionalarekin, Nafarroari kendu zuten bere foruak, kolokan ziren besteak, eta, bueno, hasi zen jendea himno foral bat bezala. Hori luzatu zen denboran, garai hartan gainera, Europa osoan, edo mundu osoan, estatuak nazio berria sortzen ari ziren, Belgika, Suiza, Polonia, eta sortzen ari ziren ere, herri guztietako himnoak. Orduan, Euskal Herrian, garai hartan sortu zen kartografia berri bat, 7 probintziak irudikatzen zuena, sortu zen himno nazional bat, horrela deituta zen lehenbiziko momentutik, eta horrela deituta zabaldu zen literatura, munduko literatura osoan. Munduko entziklopedia guztiak, entziklopedia britanika, sovietika, frantsesa, espazakalpe, hispanoamerikana, irakurtzen badugu, guztietan jarriko du himno nazional basko, baz nazionali art, eta giltzera. Eta orduan, momentu horretan Euskal Herria behar zuen himno bat, horregatik zabaldu zen mundu guztietan, eta superatu zuen, debekatuta egon zen, berriro onartuta, frankismoan onartuta zegoen, gero debekatuta, bueno, eta llegatu zen, 70 hamarkada arte, 1900 bizirik mantendu zen, eta hori da nahi duguna da, berriro hartzen dugu bide galdu horiek. Elkartetik, aipatzen duzue baita ere, prest daudetela beste kantu batzuk babesteko, baldin eta Gernikako arbolak, baina babes gehiago jasotzen duten, eta ez da gertatu. Gu, importantena da, gu ezaten duguna da, Euskal Herria behar du 7 probintziarako himno bat, punto. Errespetu osoz daudenari.
Frantsesak kantatzen badute La Marseillaise, oso ondo. Gora eta gora Bizkaian oso ondo, Nafarroan bestea oso ondo. Baina baldin eta badago gure instituzioen elkartze bat, edo badago kirol munduan, badago, zazpi probintzietako kirolariak parte hartzen zuten edo zen ekimen edo zera. Horretarako behar da erezerki abankonbu bat. Gu esaten dugu, himno bat izan behar da, eta gu proposatzen dugu Gernikako Arbola, baina edonor, etortzen baldin bada edo sortzen baldin bada, idei magiko bat, eta mundu guztian hartzen, ados, zer gertatzen da, jendea pasatu dira 6 urte. 6 urte hauetan ikusi dugu, ez dago alternatibarik sortu. Zer badago jendea etorri zaigu esaten du, ez nire erezerkia betiko izango da Eusko Gudariak, bai. Beste bat esaten du ez, Nafarrako himnoa, Korteseko himnoa kantatu behar da Euskal Herri osoan, bai, baina nola konbentzitzen duzu PNB-ko jendeari, zera, eta aldrebesa, gora eta gora, eta badira, guri izan digute, gora eta gora Nafarroan ere kantatu behar dela, zeren Sabino Aranak, eta gero beste batzuk esaten dute, zera, txoriak txori. Kantu ederra, liku askotan kantatzen dena, mundu guztia ados, baina, kantatzen delako futbol zelaietan hartu behar da, igual bai, baina beste batzuk esaten dute, izan behar da, aur jaunak, edo jelki, edo zutik emakumea, eta horren, edozein proposamena bestearekin neutralizatzen da. Horran esan dugu, pasadira 6 urte, eta ez da sortu proposamen alternatibo bat. Alternatibo serioa, batzuk esaten du gauza bat, bestea, baina ez da sortu, horran esaten dugu, gero eta garbiago ikusten da, Gernikako Arbola izan behar dela, beti izan delako. Go ez dugu izan behar, erabaki behar, hau da gure himno nazionala. Gure himno nazionala da, literatura guztian, entziklopedia guztietan eta historia guztian horrela ditu dutelako. Orain izango zen aldatu genuke edo hautatuko genuke beste bat. Hori posible da. Baina himno bakarra Gernikako Arbola da. Zuek aipatzen duzu baita ere, Gernikako Arbola mundu mailan ez dagoela kantu bezalakorik harribitxi bat daukagula. Zergatik diozuen? Ez hori, alde batetik kontuan hartu behar da, Euskal Herri osoan kantatu da. Zuk esaten duzu orain. Eta onartuko dute Nafarroko Arriberan, onartuko da Gernikako Arbola, ez dakite onartuko duten edo ez. Baina beraien historietan agertzen da herri guztietan. Zu bazoaz orain Milagrora eta ez dakit nor jakingo du euskarazko kantu bat ere. Baina, Milagroko Ebro gaineko zubia inauguratu zutenean, 1920an, hartzen duzu Diario de Navarran, eta hona agertzen zen, Milagroko herri guztia, bere agintari guztiekin, udala, diputazioa eta dana, inauguratu zuten, Gernikako Arbolaren musikarekin. Berdin Fitero, Tuteran, hori herriberan. Baldin baita bazoaz, Ziberuko azken herritara, eta hor aurkituko duzu, pastoraletan, kantuetan, eskolan, zaharrak, esaten duten iparraldean, eskoletan, kantatzen zuten txikitan, La Marseillaise eta Gernikako Arbola. Mundu guztia zabalduta. Horrek kriston balorea ematen duzen dago Euskal Herriko epidermisen. Eta zer galdera zen? Aztuta ja, pasazait hemen esaten dezuela harribitxi bat dela kantua. Bai, eta harribitxi zergatik. Da,
da zortziko bat. Euskal Herriko kantu bat. Gure aiton amaun guztiak eta gure barraitonak kantatu dutela. Baina, konparazioen baduzu hitza munduko himno guztiarekin, da munduko bakea adolatzen duen bakarra. Goraipatzen du arbola, ez gurutzea, ez jangoinkoa, zuk ikusten duzu munduko himno guztiak eta danak dira gure erregea da hoberena, jangoinkoa gure herria babestuko du, gerra egingo dugu gure etxaien kontra, hilgo dugu, eta dana belikosoak, erlijiosokoak, erregezaleak, eta hau dugu himno bat, horregatik bilakatu zen bereziki Gernikako bombardaketa eta gero hori da beste gauza da, zergatik bombardatu zuten Gernika. Gernika bombardatu zuten sinbola bat zelako, zergatik zen sinbola euskaldu guztietxarako, himnoagatik. Zere himnoa baino lehen, Gernikako orbola zen, Bizkaian zegoen gauza bat, baina himno eta gero bilakatu zen euskaldu guztiko erreferentzia, eta hori dokumentatuta leku guztietan. Eta bombardaketa eta gero bilakatu zen munduan zehar erreferentzia antifazista bat. Horregatik, batzuk esaten dute gaur egon zaharkituta dagoela. Zaharkituta daukagun antifazista den simbolorik ezagunena mundu osoan eta gainera hizkuntz guztietan itzuli zena. Zeren, las brigadas internacionales deitzen diren, Espainiako gerra etorri ziren, hartu zuten himnoa eta esperantora itzuli zuten. Eta esperantoz kantatzen zuten, zeren ikusten zuten Gernikako arbola, munduko libertatearen eta herrien anahitasunaren. Horrek etzen nahi dut, Gernikako arbola kriston gaurkotasuna dauka gaur egun datorren uhalde fazistarekin. Eta gu euskaldunak, kasorik, baina gaude burutik edo, kriston altxorra da, kriston altxorra. Aipatzen zenuen hasieran instituzioen tendentzia badela pixka bat norberak berea eta elkarrengandik aldentzea, eta zuek hala ere ez duzu inolako oposiziorik topatu kantu honekin. Hau da, aurkeztu duzu eta denak alde izan duzue. Oso kuriosua zen bi edo hiru artikulu kontra agertu ziren hasieran. Bata Ana Sagasti. Ana Sagasti gu hasi ginen ekimen horrekin, idatzi zuen periodikutan, esanez, etortzen dira berriro betikoak, gu egin duguna 40 urtetan dana izorratzeko, eta kizer, orain aldatu nahi dute Euskal Herriko kantua, eta ikusi genuen, eta ditu, hitz egin dezagun lasai. Eta esan genuen, gu ez dugu nahi ikutu gora eta gora eta zera ez, berreskuratu nahi du 7 prudentziatarako zerbait, bego gora eta gora, bego Nafarroko ikurrata. Eta berehala aldatu zuen eta esan zuen. Eta esan zidan, oso kuriosoa esan zidan. Nik uste dut, Arnaldo Otegi, joaten baldin badan ere partidura, eta proposatzen dio, gora eta gorari hitza jartzea, hitzi gabeko himno bat ez du ezertarako balio, beraz jaten zuen, como el de España, que no vale para nada. Baina jartzea, komunistak 36ko gerran proposatu zuten hitza, eta aldatzen zuten jangoikoa hitza, libertatearekin, gora eta gora euskari, haintza eta haintza, libertatearen onari. Aldatzen bada hori, eta gero, Gernikako arbola, 7 prudentziatarako, nik uste dut,
erderaz esan zuen, yo creo que mi partido lo aceptaría y Jaungoikoa nos lo perdonaría. Eta aldatu zuen erabat, jarrera, eta orain dago, Anazagasti bera, itxaldiak ematen, Gernikako Alborraren alde. Gauza bera gertatu zen beste jendearekin hitz egiten duzunean, eta zera, azkenean etortzen da, eta, bueno, no estoy muy convencido, baina, por descarte esaten dute batzuk, por descarte es que no hay otro, ez dago besterik. Eta apostu bat egingo du nahi duenekin. Onartzen ez bada, hemendik 10 urtera jarraituko dugu berdin, himnorik gabe. Baldin eta ez bada sortzen iraultza bat, eta orduan hor sortzen dira himnoak. Himnoak sortzen dira, ez despatxo batean begira, hori da posible. Sortu behar, atzean izan behar dute epika bat, hildakoak, odola, eta Gernikako Arbola badu. Beitu, orain prozesu honetan, 6 urtetan, gauza asko deskubritu egin dugu. Eta deskubritu dugu, Donostiko Sarraskian, egin zutenean Nafarroako gamazadaren elkartasuna adieraziz, egin ziren manifestazioak beste probintzietan, eta Donostikoan, jendea joan zen kantatzera Gernikako Arbola Espainiako presidenteari, hotel Londresen zegona, eta Guardia Zibila, hasi zen tiroka, eta 6 hildakoak, eta 20 bala zauritua. Erezerkia kantatxagatik, tartean emakume bat, Bernardina García uste dut, izan zela. Eta gero jakin izan dugu nola Frantzia aldean soldaduak Gerra Mundialetan badago kronikak esaten dutela Euskaldunak ez dira borrokan sartzen La Marsellesa kantatzen dute beraiek duten erezerki bat, eta gero nola harrapatu zuten iparraldeko prisionero asko, alemanak, eta alemanak montatu zuten lehenbiziko instituto bat grabaketak egiteko, eta egin zuten munduko lehenbiziko grabaketa garai hartan. Eta hartu zuten Euskalduna kantatzeko. Eta grabatu zuten zer, Gernikako Arbola. Lehenbiziko grabaketa, Euskal Herrian egin den lehenbiziko pelikulan, lehenbiziko operan, lehenbiziko diskoak, beti lehenbiziko gauza gertzen da Gernikako Arbola. Dago gure zera guztietan. Eta jaso dezuen babes guztiarekin eta apoio guztiarekin, nola da posible oraindikan prozesu hau ofizializatu ez izana? Politikoak, eta politikoak dauden, politikarien inguruan dauden esparroak. Oso importantea, adibidez, izan da, historiagile manifestu bat. 30 historiagile, goi mailako historiagileak, 7 probintziaetarako, unibertsitate guztikoak, eta pentsamendu erabat ezberdina. UPN-eko jendea, Opuseko unibertsitateko historiagilea, ezkera bertxalekoa, PNB-koa, PSOE-koa, Frantzia Bordeleko unibertsitatekoa, denak esan dute, ez dagoela beste... Batzuk esaten dute, himnoa forala dela. Forala. Espainolak esaten dute, askotan esaten dute, kanto patriotiko espainol. Beste batzuk, Sabino Arana eta hori, ikusten dute, himno independentista. Ezkera bertxaleko Cruzbin, Telesforo Monzón, Xabi Etxebarrieta, esaten dute, ez, hori himno independentista. Bakoitza badu bere esparrutik, baina denok, historiagile guztiak esan zuten, hau da, 7 probintziako izan den betiko erezerkia, ez? Gero musikalariak, iparraldeko jendea, idazleak, bai euskeraz eta bai erderazkoa editorialak guztiak egin genuen ere
mundu guztia. Zer gertatzen da? Ba, ezker abertzalea dago PNV-ri begira, PNV urduri pentsatibuz kenduko diotela bere orain arte montatu duen iduditirik guztia, eta gure tokatzen zaigu poliki-poliki, beldurro ekentzea, eta ez zaigu interesatzen partido batek monopolizatzea. Eta ona, ezker abertzalea esatea momentu batean, gu gaude alde, egin behar dutena da, PNV-rekin hitz egin, PSOE eta PSOE ere badakite, beraien historian txertatuta dagoela. Hor, lehenbiziko momentutik, Zugazagoitia, Nor eta Dolores Ibarruri. Dolores Ibarruri da Ezkerreko irudia, beratzaten zuen, Gernikako Arbola kantatzen zutela Gallartako langileak. Gallartako meategian lan egiten zutenak. Partidu guztiak bere historian dauka. Zer egin behar dute? Adostu, eta nik uste dut momentuko batean, buelta emango du, hor papera handia baduzue zue bezalako telebistak eta hori, eta gutxika normalizatzen, betidanik normalizatua izan dena. Bukatu baino lehen, Jose Mari, zer da Urkiolan egingo dezuen asteburu honetan? Bueno, beste pauso bat. Duela 2 urte egin genuen oso elkartze polita Iparagirreren herriak, udalarekin eta zera, eta aurten betetzen da 155 urte Iparagirre zendu zenetik. Eta badago dokumentatuta ere nola Urkiolan hasieran kantatu zuen 6.000 jenderen artean eta kriston arrakasta izan zuen eta berri hori errebotatu zen Madrileko parlamentura. Eta Madrileko parlamentuan hitz egin zuten nola milaka jende bildu zen Urkiolan Gernikako Arbolak kantatzen, ez? Eta horren, deialdi bat egin dugu, elkartzeko interesatuak dauden zenbait jende, gai ordena badugu, pizka bat aztertzeko urrengo pausoa zeinek izan behar diren, ze manifestuak lortu behar dugun, norekin hitz egin behar du konbentzitzeko, orain iparraldean badago beste egoera bat, badago presidente lehendakari abertzale bat, eta gutxika jarrituko dugu lanean. Bukatzeko azkeneko bigalderak, aipatu dituzu urrengo pausoak. Zeintzuk dira urrengo pausoak? Zeintzuk izan daitezke? Bueno, adibidez, jarraitu behar dugu Eusko Ikaskuntzarekin borroka. Absurdoa da halako instituzio bat betidanik irabili zuena himnoa orain erabili ez izatea. Nahi dugu lortu igual lehendakari hoien manifestu bat, zen esan digute zenbait jende ados daudela, Garaiko Etxea ados zegoen, Etxegarai ados zegoen, gero kirolari munduan mugitu nahi dugu, badago kirolari asko falta botatzen dutela. Jokatzen du Euskal Selekzioa beste Palestinarekin zergatik jo behar du bakarrik gora eta gora. Hor, jokatzen dira nafartarrak ere, eta kirol munduan beste gauza, eta gero komunikabideetan nola sartu gero eta gehiago, eta badago lana. Baina, importanteena da, 6 urte hauetan, ez dela sortu alternatibari. Eta ez da inor ausartu kontra agertzea. Eta
kontra diren bakarrak aldatu egin dute. Azkenean esan dute, arrazoia duzu. Eta nik uste dut oso ondo goazela. Azkenean, pauso txiki bat, hasieran esan dudan moduan, importantena da. Euskal Herria behar du elementu amankomunak. Bai, bandera badugu elementu asko, badugu pilota, badugu euskera bereziki, badugu korrika, nola bizi izan dugun, museak eta baino, himno nazionala oso gauza serioa da eta nik uste du egiten ari diren esfortzua merezi duela. Aipatzen duzue, beharrezkoa dela simbolo honek, musika honek, zazpiak elkartzea, zergatik da beharrezkoa eta nori zuzentzen diozue mezu hau? Noiz? Nori zuzentzen diozue mezu hau? Euskal Herri osoari, hori biztan dago, eta gero eta gehiago ikusten dugu nola kantuz taldeak, orfeoiak, eta bakoitza bere esparruan, adibidez, Iruñako orfeoia. Badoa bere artxibora, eta Iruñako orfeoia izan zen, urteak eta urtean, beti bere kontzertu guztietan, beti bukatzen zen Garrikako Arbolarekin. 3 orfeoiak joan ziren Donostikoa, Bilbokoa eta Iruñakoa Errepublika egunean, atzo izan zen Errepublika eguna, joan ziren 3 Espainiako Errepublikako presidenteari, Alcalá Zamora, omenaldi bat egiteko, zer kantatzen zute, Garrikako Arbola. Daude, musika banda guztietan, nik izaten diete, eta Faiako bandaria zu, begira, eta beti agertuko da partitura, ez? Gaiteroak, txistulariak, eta hor dago, eta ze lotxa, ze temoreak, eta gero, jarri zuten oztopoak, beti berehala desegin dugu lau arrazonamentuarekin. Zaten dute, gazteak ez dutela kantatzen, egia da, ez dutela kantatzen, zoritxarrez, Roten 13ko kantaria, abotsa izorratu zelako. Zeren Roten 13ko kontzertutan, 10.000 gazte, 4.000, San Ferminetan 20.000 urtean, beti kantatzen zen hasieran Garrikako Arbola. Gazteak ikasiko dute ziztu batean, ez? Eta baina falta da borondate politikoa eta, Mi esker, Jose Mari, galderak baditut oraindik, baina denborarik ez zaigu gelditzen. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Euskal Herriak merezi du. Gaur egun oso kezkaturik egon behar gera globalizazioarekin. Etorriko da mundu aldakor ura eta askotan deitzen duten multikulturalidad hori da sistemaren neoliberalismoren kultura bakarra eta gure kultura txikiak peligro handia daude, oso arrisku handitan. Orduan, holako gauzak, gure tribua egiten duten gauzak, gero eta beharrezkoak dira gure nondik gatozen jakiteko eta nora goazen finkatzeko. Mi esker etortzeagatik, Jose Mari. Zuei. Animo lan guztiarekin, aurrera pausoak lortzen jarraitzen duzuen, eta hemen izango gaituzue, besoak zabalik hurrengo baterako. Mi esker. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina? Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? Arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.